Hortik aurrera, ohikoa izango da irudi hau Intxaurrondoko donostiarrentzat. Goizean goizetik, iskanaka, baina auzotar ugari inguratu da tren geltoki berria estreinatzeko irrikitan. Precioso, es precioso. Bueno, falta zaio gauza batzuk. Ascensore bat, beste aldea juteko. Y el metro es impresionante, parece Madrid o Barcelona una gran ciudad, y sobre todo las escaleras que bajan. Hau aspaldin egin behar zan, aspaldiko parte estopoa izan du da ahaztutakoa edo. Eskaria aspaldikoa, duela 11 urte hasitakoa dela gogorazi digute hain zuzen ere Intxaurrondoko auzo elkarteek, eta hauteskunde garaian inaugurazio ofizialik ezin denez egin, beraiek antolatu dute pozik zinta mozketa. Recogimos estas firmas... Kontatu diguten ez lehen sinadurak bildu zituztenean, geltoki honek eguneko 2000 erabiltzaile izango zituela espero zuten, baina auzoa asko handitu da. Viajeros al día, pero seguramente muchos más. Lo que me da pena es que se le llame metro, porque es el topo de toda la vida. Euskotreneko langileek ere kezkabera nabarmendu nahi izan dute, inork ez dielako argitu zer ondorio izango dituen metro izenak topoa zenarentzako. Honen atxean dagoela, asmo bat segregatzeko, pues, gaur egun ezagutzen duguna topo bezala, segregatzea Euskotrenetik. Bere garaian egin zuten bezala Bilboko metroarekin. Oroar erabiltzaileak pozik, baina jaso dugun beste kexu zabalduena, komunik ez dagoela geltokian.